errigorak ezaugarri garrantzitsu bat ekarri du, ezta? Eta izan da hain zuzen ere kontsumoa, eguneroko gure elikadurari lotutako kontsumo hori ere jantzi duela edo osatu duela lurralde zaintzu batekin. Hain zuzen alde batetik harreman ekonomiko bat eraikitzen euskal lurraldeen artean, ekoizle eta kontsumitzaileen artean, eta bigarren, azken batean zeintzu bat ematen harreman horri, ez? Eta hau da, zuk erosteak on egiten dio hango ekoizleari, hango lurraldeari, eta gainera jantzi dute, ez, euskararen normalizazioarekin, ezta? Ia esango nuke poesia egin duela Errigorak lotu dituenean lurraldea, ekoizpena, kontsumoa, hizkuntza eta gainera parte hartze sozialeko formula organizatibo bat. El tema de Errigora, cuando me vinieron a explicarme la idea, bajaron dos muchachos que estaban pensando que no les entendía lo que me estaban diciendo y venga a repetirme lo mismo y al final les dije, a ver, que creo que os he entendido para la primera, que lo que queréis es ayudar un poco a vender los productos de Nafarroa y encima a fomentar el euskera, pues entonces os habéis dado en una puerta adecuada. 15.000 hektaria inguru erre dira, ia gauetik goizera. Gehienak erromatarrek agerbazko nun deitu zuten eremu zabal honetan. Herria piztu da zuaitzaltzeko, eta aurrerantzean ere herri ekimena beharrezkoa dela deritzogu. Y por ello hemos decidido emprender una recaudación de fondos para empezar a revertir el camino tan peligroso por el que nos lleva el desarrollismo. Ojalá esta iniciativa sirva para que la gente entienda que la pluralidad lingüística es un signo de riqueza cultural. También me gustaría decir que Euskal Herria, sin perder la identidad de cada comunidad, Euskal Herria no se entiende sin Navarra y Navarra no se entiende sin Euskal Herria. Eta hala, ahi batez bisori, olibo ona eta norbait beste laborari bat lagundu. Bueno, bertako ekoizpena bultzaiez, elikadura burujabetzan pauso txiki bat emateko. Eta beste ikuspegi batetik, Nafarroako nekazariak, bertako nekazaritza potentziatzean bidezko ikusten daulako. Ederra dalako, uria dalako, eta gainera euskara bultzatzen dugulako, bide batez. Egin dugu kontratu batzuk, eta postua handia egin dugu, zeren 40 robada ipini behar ditugula, 40 robada dira 200.000 pikilo landare, kantitate asko da, baina hau da kate bat, Errigora guri erosten digu, guk nekazarei erosten diogu, eta 40 robada hori behar dugu bi nekazari horiek behar dute jendea landatzeko, porque hartzen dira eskuz pikiloak eta 50.000 kilo hartu behar dira. Hori ematen du lan, guri kontserba egiteko, 25 langile gaude hemen kontserba iturrin, eta gero nekazariek behar dute gutxi gora bera 15-20 pertsona pikilo hori hartzeko. Orduan da kate bat mugitzen duena jende asko eta inguruko nekazari eta inguruko ekonomiari bultzada ematen dio, ez? Eta orain hain de moda dagoena, lo de el desarrollo del pueblo rural eta hori, hau da. Oso garrantzitsua da, ez? Nik uste Errigoraren txinparta dagoela lotzen ditula ardatz desberdinak. Eta gaina ikusten nahi geha urtetik urtera, bakoitzak beretik egiten duen horrek, gero eta indar handiago hartzen dula. Eta ja ez geha lau sare honetan antolatzen gehanak, baizik eta gero eta jende gehiago. Bai produkzioaren ikuspegitik eta bai kontsumoaren ikuspegitik. Eta orduan azkenean, saretzen nahi gehan guztiak Euskal Herria egiten nahi geha. Bakoitzak guretik eta gaina Euskal Herria egiten nahi geha gure beharrei erantzunez. Eta nik uste hor dagoela klabea. Lehendabiziko aldie da bertara gatozela eta txundituta gaude ze giro, ze lanpile egiten nahi den eta deslogo auzolana eredugarri da hau. Ni ziortzanaz, bakitzatik nator, erdera zitaten moduen por la causa etornaz, euskeran elde eitzeko, Errigoran alde, da gero ja de paso azte buru pasa, kuadrillan, jente barritxe ezetuten, da juergan apurtxu, Ni aka naiz, lekitzarra naiz, eta apur bat Errigora proiektuan
sinisten dut, ikustotelako Euskal Herri mailan proiektu interesgarri bat dela, nekazaritzia eta euskalgintzia uztartzen daena, eta gure artean apur bat ezagutzeko, bai. Egin gertatzen moduan ere bai, pixkat ikusten dugulako, talde bezala daukagun filosofia horrekin bat egiten duela, ez? Pixkat euskalduntasuna indartzea, herrigintza, auzolanat. Guretzat da. Talde bezala pixkat da, abesten duguna errealitate bihurtzea, ez? Honen uste dute lehenik eta behin euskaraz etiketatzeko autu hori egitea aitortu egin behar zaiela Errigoran parte hartu duten enpresei. Oain beste urraz bat egitera datoz, ezta? Agerraldiaren laguntzarekin, badatoz beste urraz bat egitera, zer eta euskara plan bat. Hortaz, jakinda Nafarroako hegoaldean legea aldeko ez dugula, jakinda askotan kontrako jarrera batzuk egon izan direla. Enpresa horiek oain erabakia hartzea, beraien enpresak euskalduntzeko urratzak egitearren, eta hori gainera, plangintza baten bidez egitea, nik uste dut hori aurrerapauso itzela izan daitekela. Eta gainera, Euskal Herriko gainerako enpresei erakusten diela, benetako borondatea baldin badago, erraz eman daitezkela urratzak. Y estas iniciativas lo que reflejan es que es posible un precio digno para el productor y a su vez productos de calidad y a un precio también asequible para el consumidor. Es un modelo casi de venta directa que lo que hace es eliminar intermediarios. Gauzari politena, deigarrena, unkigarrena ere bai da auzolana. Nik kanpaina behin bukatutakoan eta bidali izan dituzte bideoak eta nahi bideo horiek emozionatu egiten nauten, unkitu egiten nauten. Eta ikusten duzu gure ekarpentsua eta bestiena eta guztien batura zenbateko den eta ikusten duzu ez dela anekdotiko ez dara. Eta gero frutu ikusten duzu, zenbat milaka litro, zenbat milaka euro eta bildu diren. Errigorrak suposatzen duena da alde batetik laguntza ekonomiko izugarria eta oso garrantzitsua, baina sentitzen duguna da badagoela hor babes bat, ez gaudela bakarrik hemen lanean euskararen alde, baizik eta badaukagula hor jende asko gurekin batera bultzada bat ematen, ikastorei bultzada bat ematen. Egia esan Errigora bada asko, arnaz hartzeko proiektua. Hori diruaren aldetik, azkenean oso garrantzitsua dela ikastolarentzako. Baina egia da, joan den urtean bizi nuen politena auzolana izan zen. Auzolana egiten denean azaroan, kutxen prestaketa egiten denean, gu sekulako ilusioarekin joaten gara, gurasoentzako oso importantea da, egun hori horre lan egitea, azken finean, egoten gara jende pila batekin, jende hori bolontrez dator guri laguntzeko, eta esan bezala oso importantea da eta oso emozionantea guretzat. Bertako euskaldunentzat eta euskara ikasi nahi dutenentzat, azkenean pizgarri bat da ikustea nahiko ahaztua dagoen txoko hau, hain ahaztua ez dagoela. Hemen ditut eskatutako 3 bidoi olio ekologikoenak eta bain familikoei poza hau ematen, no? Gabonetan begondan kanpainan orburuak eta zainzuriak eta hartu ditugu eta dana oso gozo egoten danez errepikatu egin dugu eta errepikatuko dugu, noski.